Ikastaro batean, kalifikazioak ikusteko zabalduko dugu eskerreko menua, eta hemen posible dugu ikusi kalifikazioak edo notak eta landu eskero ere gaitasunak. Kalifikazioetan ikasleak ikusiko du bere notak eta irakasleak ikusiko du talde osoarenak. Hemen dugu ikasleak eta bere notak, hau da txosten simplea. Non agertzen dira ariketa guztiak bere notarekin. Normalean nahi badugu klasifikatu ebaluazioen arabera eta ponderazioak egin eta bar, egingo dugu kalifikazio liburuaren ezarpenak eta moldatuko dugu kalifikazio liburua gure gustura. Orduan, hemen ditugu kalifikagarriak diren ariketa eta jarduera guztiak, eta posible dugu kategoriak egin, esate baterako, lehenengo ebaluazioa, eta gero definituko dugu zeintzu zeregin sartzen dira kategoria hontan. Eta kategorian ere posible dugu esan batez bestekoa edo normalen igual interesantena izaten da batez besteko ponderatua. Eta horrela posible dugu definitu ariketa edo zeregin bakoitzak azkenengo notan ze pisua duen.